potentziaren jauzia aztertuko dugu, baina kasu honetan energia V0 baino handiago deneko kasu aztertuko dugu, beraz, mentxe adia dezakegu, energia V0 baino handiago dala, eta badakigu klasikoki segertatzen den. Ba, eskerretik eskumarantza, bator partikula eskumaldera pasatzerakoan energia zinetikoa txikitu egiten dela, baina partikula pasatuko da arazorik gabe. Kuantikoki ze gertatzen den? Bueno, horretarako aztertuko duguna da Hamiltondarren autofuntzioak. Beti ez, guretzat, beti aipatzen dugu ez, bada obsesio bat aztertzea Hamiltondarren autofuntzioak, ze aztertu nahi badugu nola aldatzen den, ba, hasierako uhin funtzio bat denborarekin, oinarri horretan garatu egin behar dugulako. Bueno, aurreko kasuan bezala, energia potentziala, bi tartetan banatuta eta definituta dagoenez, ba, tarte bakoitzean aztertu beharko dugu daukagun Schrödingerren denbora independentea den Schrödinger ekuazioa. Hau da, aztertu beharko dugu ze gertatzen den x negatiboari dagokion zonaldean eta x positiboari dagokion zonaldean. Bueno, x negatiboari dagokion zonaldean daukagun ekuazioa, bueno, badakigu, esatez aurrekoan bezala daukagu, da hause psi bat dituko dugu ere eskerrean daukagun uin funtzioari. Hemen, ba, beti bezala egin dezakeguna da, dana alde batera eraman, eta berriro ba, aurrekoan bezala egiten badugu, ba, geratzen zaiguna da ekuazio diferentzial hause, definituko dugu aurrekoan bezala k bat karratu energiarekin, ba, erlazio berdina duena, hau da, k bat dugu erro bi m e zati h barra. Izatez, ezker aldekoaren asterpena egiteko, ba, ez da gauza berririk, dana da berdina. Orduan, emetik ateratzen diren, ba, erro karakteristikoak berdina dira, baina ja kasunetan ja ez du merezi, ja ez dut egingo erro karakteristikoan asterpena. Zeolakoa daukagunean, non hau positiboa den eta koefiziente hause positiboa den, ja ikusi behar dugu ateratzen diren esponentzialak irudikariak direla, eta beraz, alako emaitza bat izan behar dugula. A, eber i k bat x, gehi b, eber minus i k bat x. Vale? Gero, eskubialdean ze gertatzen den? Bueno, antzeko gauza bat, ez? Horretarako, lehenengo, geratzen zegoen ekuazioa, bestean bezala, ekuazioaren adierazpena ez da aldatzen. Psi bat dituko dugu, alde honetan daukagun uin funtzioari, daukagu v0 bider psi bi. Horain, dana alde batera eramango dugu, eta dana alde batera eramatean, eta hau isolatzen badugu, beraz, koefizienta beste aldera pasatzen badugu, geratzen zaigun ekuazioa, holakoa da. Gehi, bi, m, e, minus v0, eta kasu honetan, zati atxe barra karratu, epsi bi, eta kasu honetan, hemen txagertzen den koefizientea positiba dugu. Eta positiboa dugu, eta honi, badituko diogu, kabikarratu. Beraz, hau dugu, kabikarratu. Beraz, kasu honetan, geratzen zegoen, nantzekoa dana, beraz, agertzen diren, oda psi bat, agertzen den, uin funtzioaren psi biren adirazpena da, c, eber i, kabi x, gehi d, eber minus i, kbx. Bueno, badaukagu beraz, uin funtzioen adierazpen orokorra. Horren, zen egin behar dugu? Aplikatu behar dugu, daukagun, ba, baldintzak. Lehenengo eta behin, mugabelde baldintzak. Bueno, kasunetan, ba, bi aldeetan daukagun uin funtzioa ostilakorra da, ba, partikulazkiari dagokion ba, baliokidea, oda alde negatiboan eta beste alde positiboan, gogoratzeko. Orduan, hemen, uin funtzioa ez du inoiz esplotatzen, beste kasuan gertatzen zitzaigun bezala. Orduan, mugalde baldintzak ez ditu inolako eraginik.
Orduan, ba, batez ere eragina izango dute jarraitasun ekuazioak, ez? Beraz, jarraitasunak. Jarraitasunetik ateratzen diren ba, baldintzak. Zeintzu dira horiek? Ba, lehenengo eta hain, uin funtzioa jarraitu izan behar da. Hau da, jatorrian, ze karo, ez jarraitasuna jatorrian bakarrik egon daitekelako, ez? Baren jatorrian jarraia izan behar dala. Horrek ze esan nahi du, ateratzen dugun ondorio, ondorengoa da. A gehi B, da berdin, C gehi D. Eta bigarren ekuazioa da, lehenengo derivatuak ere jarraituak izan behar direla. Bueno, hauz egiten badugu, ba, derivatuak egiten badugu, ateratzen zaiguna da, eik bat a minus ik bat b, ja zuzenean egin dezakegu derivatuak eta x berdin zeroan ordezkatu. Da, kasu honetan horren erraza bada. Bider c minus ik b bider d. Bueno, hauek dira ditugun baldintzak. Beraz, bi ditugu, bi ekuazio. Ta bi lau koefiziente aztertzeko. Bi ekuazio horretatik, ba, jar dezakegu, bi koefiziente beste biren funtzioan. Bi aske geratzen zaizkigun, bi hoietatik bat, ba, normalizaziorekin lotuta egon daiteke, baina beste bat beti izango dugu aske. Orduan, egon daitezken emaitza guztietatik, posible egon daitezken emaitza guztietatik, zera suposatuko dugu? Txegiko, suposatuko, batez ere azterpena erraza egiteko. Suposatu kodugu partikula eskerretik eraso egiten duela. Orduan, hori horrela bada, eskerretik eraso egiten badu, orduan, ba, jauziaren aurrean gertaiteke pasatzea edo errebotatzea, baina pasatzen bada eskubialdean ez dauka zentzurik eskerrerantzako ekarpenik egotea. Egon daiteken ekarpen bakarra eskumerantzakoa izan daiteke. Hori dela eta hementxe daukagun eskubialdean daukagun bi ekarpen hauetatik, hementxe agertzen D konstante hauze, guk egin dezakegu 0. Baina 0 egiten badugu orduan kasu honetan ari gara. Suposatzen ari gara, partikula eskerretik eraso egiten duela. Orduan hori da guk aztertuko dugun kasua, batez ere azterpena errazago egiteko, ze bestea orokorregi geratzen da, horren beste konstante geratzen zaizkigu aske, eta azterpenak egiteko zailagoa izango dugu. Orduan, aztertuko dugun kasua, izango da partikula eskerretik eraso egiten duela, eta hori dela eta orduan D, beraz, D, 0 dela. Orduan, hori dela eta kasu hauze, aztertzen badugu, orduan bai, daukagu, bi ekuazio, lau, kasu, iru koefiziente geratzen zaizkigu, eta hiru ba, bi egongo dira baten menpean eta bat hori beti egon daiteke aske, ze azken finean normalizazio ba, baldintza inposatu baldin eta nahi badugu, bai? Bueno, orduan, kasu horretan zeintzu dira geratzen zaizkigun ekuazioak. Ba, lehenengo ekuazioa da A gehi B da la berdin C, de 0 hartzen dugulako, gero beste honetan jarriko dugu ik bat aterako dugu kanpora A, ken B, da berdin I, K, B, C, beraz emetik, ba, hau bestaldea pasatzen badugu, iak simplifikatzen baditugu, orduan geratzen zaiguna da, A, ken B, da la berdin, K, B, zatika bat, bider C. Bueno, beraz, aurrekoan egin dugun bezala, egingo duguna izango da, emetik, A eta B askatu eta utziko ditugu deren funtzioa, zeren funtzioan. Hau da, batura egiten badugu, orduan geratzen zaiguna da A dala berdin, bat biren, bat gehi kabi zatika bat, barkatu, zatika bat bider ze. Hori dugu lehen.
Eta gero, kenketa egiten badugu, ba, ez zeguna da B dala, bat biren, bat, ken, kabi, satika bat, biderze. Ja, beraz, ja, dana daukagu baten, konstante baten funtzioan, eta orain bai, egin dezakeguna da, ba, uin funtzioaren adierazpen orokorra jarri. Psi da berdin, eskerreko aldean daukagu bat biren, haren balioa azken finean, kabi, zatika bat, bider ze, eber i, ka, bat ekiz, gehi, bat biren, bat ken, kabi, zatika bat, bider ze, eber minus i, ka, bat ekiz. Hauze, eskerreko aldean. Eta eskubiko aldean daukagu C, E, ber, I, K, B, X. Hau, eskubiko aldean. Eta hauze da geratzen zaigun uin funtzioa. Beraz, ikusten duzuen ez da uin funtzioa eskerreko aldean un funtzio oszilakorra geratzen zaigu. Partikula askeari dagokion antzekoa. Bi ekarpen hauek ditugu. Eta eskubialdean geratzen zaiguna da baita beste funtzio oszilakorra, irudikaria dugun arren, funtzio oszilakorra, eta honi dagokion kazen bakia kabi dugu. Beraz, honi dagokion, oszilazio horri dagokion uin luzera, bat daukagu bipi satika. Bai? Horrek zesan nahi du, ba, daukagun kabiren balioa, kabatekin konparatuta, hau, txikiagoa denez, goratu definizioa, kabaten eta kabiren definizioa, kabi, kabat, baino txikiagoa denez, oszilazio honi dagozkion uin luzera handiagoa da, onena baino handiagoa da, beraz, alde honetan, funtzioa, oszilazioa, bazabalagoa da. Kasu honetan uin funtzioa irudikatzerakoa, bizkat, zailagoa da, zer daukagu zati erreala eta zati irudikaria. Beraz, ez nahi sausartzen horren irudia egiterakoan, separatuki aztertu beharko genukeen, hori izati erreala eta izati irudikaria. Oi, egin genezakeen, uin funtzioan dentsitateen probabilitatea, adibidez, baina kasu honetan dentsitate probabilitatea, eskubialdean, geratzen zen dentsitate probabilitatea, bai konstantea izango genukela. Eskerraldean ez, eskerraldean oszilakorra izango litzateke, baina eskubialdean konstantea. Beraz, oszilazioen informaziorik ez daude dentsitate probabilitatean.